Laino artean eskutatzen den mendebaldeko eguzkian, bomben atzean kamuflatzen den tristezita angustian, gerlari baten bihotz tristean, umen begi bustian, sortzen den mina zabaldu oida, gure lurralde guztian, ta Gazako argazkian. Lorik ez modu eztian, dena oinarritzen baita finean, mundu baten sarrazkian, gatazka oso bat eskutatzen da, izara baten azpian. Gatazka oso bat eskutatzen da, izara baten azpian.